Ai, ama lagunak, iritsi dia Gabonak gure saiora, hementxe gaude. Kalean badakizue ja, goain dela hilabete hasi zeatela apaintzen dana, baina gaur hemen saio paregabea, Gabonetan sartu gea, eta feliz dator gure gana. Iuhu! Eguberritako apaingarriak estrenatzeko une egoki eta berezia aukeratu dugu. San Tomas eguna. Beraz, bi protagonista izango ditugu programan. Eguberrietako errezeta bat, arkumea eta txistorra. Nirekin kozinatzeko eta eguberriez hitz egiteko Felix Mugurutza filologoa ekarriko dugu. Ez dakizue zenbat eta zenbat bitxikeria dakizkien Felixek Gabonei buruz. Mungiako Aitor Aurrekoetxeak taloak egiten ditu bere baserrian. Talotarako irina ere berak ehotzen du. Berarengana abiatuko gara taloak nola egiten dituen ikustera. Ondoren, arkumeak ikustera joango gara. Ai, ze politak diren, baina jaio eta 3 astetaran Legazpiko Aitor Mantzolak saldu behar izaten ditu. San Tomasak, txistorra eta Felix Muguruzan eskutik Gabonetako kontuak. Bai! Horra, gure olentzero, pipa hortzian duela eserita dago. Aupa, Felix! Gaur Santoto eguna ondila, eta nola ez, Felixekin hemen, adi lagunak asko ikasiko deu, arkumia bexamelakin iten deun bitartian. Txak! Ai, ama, arras itxon txistorra, Bai. Gorputza gora ekarteizu, goizetik anja txistorra gaten, hau da, Santoto eguna, ze gauza ona. Bueno, garatuko izu momentu batian pixkat nundik noa ibiliko gean errezetakin, bale? Bueno, emetxe dakau, arkumian saieskila. Ta ingo deuna da iriki, lagako deuen makiltxua saieskilana, eta aragi guztia behan lagako jo, bale? Eta hori ingo deu markatu lapiko baten baratzui pixkatekin. Eta behin markauta da honian, ingo deuna da, esnia, gurina eta irinakin bexamela bat ingo deu, eta ingo deuna da, arkume pusketa hori bexamelatikan pasa. Bexamelatikan pasa eta gero, ingo diou, irina, arrautza, eta hori raiatua, eta prejitu. Eta hori izango da, plater principala, bale? Eta hori laguntzeko, enbedazkau perretxiko batzuk, ingo deu, iriki izkina batetikan, pixkat ustu, eta ateatzen duen perretxikokin, eta urdai azpikokin, eta batzui pixkatekin, betegarria prestatuko dugu. Eta hori ingo dugu perretxiko hori beteta utzi. Eta gero, hau dana laguntzeko, ingo dugu krematxo bat gaztana. Gazta eta 3 gilarra. 3 gilarra ingo dugu lapikon gorritu, gero esnegaina botako dio, gazta botako dugu bukatzeko, eta gero ikusiko dugu. Engurrumitokin nogiltzen bada birrinduko dugu, eta bestela ondo urtutzen bada gazta, hola utziko dugu lagungarri bezala, bale? Badugu lanik, Bai, bazeka lan pixka, bai. Bueno, zukaldean zemuz moldatzezea, Felix. Erdizka, bai. Erdizka? Bueno, Jaten hobeto egiten baino. Jaten hobeto, eta zeak iten, gora txaltzate laguna hemen etorri zanien, da nola deitze zenion? Garrafa. Garrafa, eharrein genuen, Bai, gozo. Ze gauza ona, gaina bibide errindeu, behin, historias abokados baten, Orozkon zurekin topatu nintzala, eta beste baten bai Zukal Herrian saioan. Eta 3. hemen dago, eta gehiotan etorriko bai, Udako kontua. Udako kontuak. Bueno, lagunduko jazu, behitu nagazu 3 gilarra txikitzen. 3 gilarra lauki txikitan ingo deu, gero lapikon jartzeko, eta horiten jungo geha. Eta ni jungo nahi zaragila garbitzen. Bueno, Felix, konta diguzu, San Tomas eguna handundik handato, zeatik handa San Tomas eguna. Gu, batzutan, ez dakit, mosteagatik, Santotoagoaz, ez da? Santoto eguna, ez da? Baina, San Tomas eguna. Hizkuntza ekonomia esate zaio horri, ez? Hori da. Hanon diatorren, bada urtearen amaiera, ez? Eta egun hori simbolikoa zen gainera, baserritar guztia joaten zirelako etxe jabei ordaintzeko errenta, ez urte osoko errenta. Orduan bazen ospakizun berezi bat, irira tortzen ziren, eta trukean etxe jabek batzuetan, eskerronez ematen zieten, baka jaua, dorrelako zerbait,
Eta makaila hori ere horregatik agertuko zaigu baserrietako errezetan, gabonetako errezetetan. Vale. Danak zer ikusia daka, dana zergatik izatea. Historia polita da bai. Vale. Eta egun hortan, jutezian rentak eta itea, eta txistorran eta taluan eta historia hau zergatik handa. Hori zehose berriagua da. Hori da, hiritarrentzako zera bat. Baserritarrak etortzen ziren, kasero guztiak etortzen ziren zo hirira, gaina basoen kutsu berezi bat, ez? Eta oliaskoak saldu, baserriko produktua saldu, eta horrela. Eta aprobetsatu egiten zen, taloak eta horrelako gauzak. Azken finean bada, hiriko jendeak sentitzeko baserrietan ze giro zegoen, ez? Konexio bat, urte amaieran konexio bat. Asko aldatu da, lehenotiko bainea, edo beti tesan zerbait antzekua, edo... Hombre, oin ja baserritarrak ez dira atortzen ordaintzera, ez? Horretan bai aldatu da. Eta ez dut uste inoko parituko dueni makaiaua edo arrain bat edo horrelako zerbait. Baina bai mantendu dugu ospatkizunarena, ez? Guztiok elkartzen gara, eta hor guztio sentitzen gara baserritar. Txapela jantzita jaten gara, eta txistorra jatera taloak, eta hor gure sustraiekin kontaktu bat izaten dugu, ez? Gauza ona. Eta beharrezkoa, ez da? Jendia sentitzea identifikatua bere herrialdian gertatuan gauzakin, ez da? Hori da, gaina globalizazioarekin gaina badugu arrisku hori, ez? Identifikazioa, zuk esaten duzuna, guztio gara berdina, ja, mundu osoan. Egun batzuetan sentitu behar gara aparteko zera batzuk, eta zer garen ere hurbiletik sentitu behar dugu. Eta hori dira, egun hori dira, oso proposak horretarako. Egia esan nire bai, guen izan dezula, eta nola jastegian baserritarrez, da ni euskal jaietan, baserritarrez jaste zen, da albarka eta guzti, eta pagoiti bera baserritar. Ez dakit, gora etortze zaizu gorputa, ez da? Osea, sentitzen zea, ez dakit, osea... Atzea ingoa nun bezala eta lehenoko garei eta nengo baginan bezala, ez da? Hori oso polita da. Baserritarra diren eskero ja ez dute jantzi behar, ez? Eta ondo jantzita dator, baina herritarrok edo horrela kaletarrok ipintzen gara oso txukun eta oso maju jantzita oso guapo. Eta bai, baduzu beste tenore bat, beste arte bat gorputzean. Dudi gabe. Bueno, eta gabonetako jakiei buruz, adibidez, zenbat aldatu dira gabonetako jakiak, eta guain pentsatzen dugu langostino jatia normala dala, baina garai batetik honea nola aldatu dian ohiturak, ez da? Ba oso, badakigu, oin dela justu mende bat, egin ziren lehenengo inkesta etnografikoak, hori da dugun lehenengo informazioa, ez? Barandiaran kudeatuaz. Eta hor, 25 herritan egin ziren galdeketa batzuk, eta bakar batean ere, gabonetako menuan etzen okela aipatzen, aragia aipatzen. Hori bekata zegoelako. Bekatua zan, ez da? Bai. Vale. Eta jakiak ziren, vegetalak, arraina ere basagoen maimenduta ja, garai horretarako, eta vegetalak eta gaztainak, eta aza jaten zen. Zure herrian zaterako, zarautzen deskribatzen da, ez? Lehenengo zipintzen ditugu gaztainak, mai osoa bete arte, estali arte. Hori jaten ditugunean, asa eta olioarekin. Olioa gaina epatzen da beti, asa olio asa eta horrelaka eskoipea animaliena. Izan batzako osalako vegetala. Vale. Eta debekatua, zeratik debekatzen zuen aragila? Hori ere bitzia da. Aragiak bultzatzen zuelako pertsona aragizko bekatuetara, ez? Sexura eta lizunkerietara eta horrelakoetara, ez? Orduan Gabonen aurretiko 20 egunetan, 4 igande lehenago, egin bar zen baraualdi bat, egon bar genuen zaintzen, purifikatzen gorputza, ez? Eta horren barruan dago Gabonak, ez? Horregatik, aragia jaten bagenuen, inspiratzen ginen gehiegi, ez? Ezin ziteken denbora horretan, 20 egunetan ezin zen horrelako okelian, eta ezin zen sexu harremanik izan, eta horrela. Horretan euskaldunoko ondo generaman, ez? Sexu harremanik gabe ohituta gaudelako. Baina jan gabe eta horrela gehiago sufritzen genuen. Baina konturatzen zian hori da, okelak etzekara zer ikusik hortan, ez da? Gogua hor jarraitzen zura, ez da? Horregatik gero menuan, hasi ziren jako, nekearen nekeaz eta horrela, basartu ziren barraskilloak, itxaski guztia, langostinoak eta aipatu zula, hori zer da, hori okela da, arregia da, ez? Horrek edu bultzatzen. Eta horrelako animali batzuk, barraskilloak, leku askotan ere jaten dira, egun horretan, Gabonetako zerean. Eta barraskilloak ez dira, hemafroditak dialako, edo... Bai, horregatik. Eta aragia zizen sartzen kapoiekin. Guretzat oso ezaguna direna, hori badaude delako, zikiratuta, kastratuta daudelako, eta horreia orduan ez du inspiratzen bekatua, ez? Ez da tora ondiago egiteko ez dakizan baizik eta, Hori ere bai, baina, karo, paisek esan zuten, hau ez da intzarra, horiek ere gozez izango ziren, ez? Eta gaintzau saltza, asa eta kapoiak horrela agertzen dira azkeneko zeretan, baina horregatik gero urte sarregunean, bai, orkistoren jaiagotea da, kistoren desfasea, ez? Baina Gabon gauean, ez, guztiok egon gara etxean, badal intimoagoa, ez? Guko handikan konservatzen, gu kapoia jaten dugu, egia esan, 24 gauian, kapoia jaten dugu, eta, beti kirkian, lenguzuekin edanakin, beti kardo jaten dugu, almendrekin, ez dakire almendrako Kataluniatik onundik ekarriko zituen gara hortan, baina hori ere, aspalditik handa kardon historia.
Bai, hori vegetala zelako. Lurrak ematen duen aian bazen. Zuek egiten duzuen menu bat antilibidoa, antilibidinikoa da, bai. Vale. Sexoaren kontrako menua egiten duzuen, beraz. Ikuspegi horretan ikusita, bai. Eta horrela egon gara, azkeneko zeretan, gero gerra zibilan aldatu zen, azaren ordez azalorea sartu zuten etxe batzuetan, azalorea ematen zuen bazuelako beste prestigio bat, arrela. Eta horregatik ditugu intzau saltza, konpota, eta horrelako gauzak, ez? Herri guztietan deskribatzen dena, eta jaten ditugu horrelako gauzak, gantzik gabe. Bueno, eta Felix, esan dezun postren gatikan, gure etxen ama konpota beti iteu, baina ordune bai izango zian, intxau saltza aipatu ezuna, zagarrerria, eta beti baserren zauden gauzak, ez da? Bai, horrelakoa, bai, mantentzen ziren, da, bai. Intxau saltza bazuen bestelako ukitu bak landuagoa delako postre hori, ez? Nire etxean ere bai konpota da zera, Intxau saltza bazukan bestelako konotazio bat, ematen duen gazapan badela, baina intxaurrekin eginda, gu genuenarekin vegetala da, eta horrek iztuen arrakasta zuen, eta herri guztietan aipatzen da, duela mende bateko zeretan, bai. Oin ez du egiten ja erosoagoa delako erostea turroia, jaten gara denda batera da turroia. Alikantekoa dela berdin digu, baina egia da. Arrazoi da gazu, bai. Oin sortu ditugu beste ohitura berri batzuk, baina ez dira horren gureak, ez? Eta, bueno, zer gustatuko izan hori danetan, zein usten dezu galdu deuna, eta ez tala galdu bihar edo zer berreskuratu bihar deuna? Ni modernitaterekin kasunetan gustora nago, ez? Hori poteatu gabe egotea eta gutxi janda tarrakiz, ez? Pentsa ezazu, kristautasunaren hasieran hemen euskaldunok egiten dugu genuela, 25 egun horietan, janari bat egiten genuela gauean, gau azten zenean, Ramadan moduko bat izaten zala, ez? Ni horretara ez dut itzuli nahi. Baina gero bada polita, joiaki bereziak egotea, eta lagun artean dagoen egoten den giro hori, nik uste dut hori dela politena, eta hori da galdu behar duguna, edo euskal jantziekin joan eta bestelako sentimenduak piztuta eta besarkatu jendea, ez? Orain, osasun kontuekin apur bat debekatua duguna. Bai, hori egia esani eta musukoakin da, arpegila ez ikustia jendia ondo eta, hori ere gogorraiten ari da, Hori, itxusiontzat ez dago intzarto, moldatu egiten gara. Batzuntzako favore, ez da? Bueno, hori, hemen botako deu, jarriko deu ja prejitzen, eta pixka prejitzean dian ez negaina botako deu. Vale. Bueno, eta gero, zuen ez dakiz, badaude ohitura batzuk bai gabon gauian, ogi pusketa gorde, mantalan azpino, nola, kontatu pixkatu. Bai, hori gurean ere hori sakratu da, Zuek mantentzen dezu hori? Bai. Nola da kontu hori? Baina eta naizenetik ere agotu du gainera, ez? Hori da bada, lehenengo gizati hartzen duzunean, bueno, ogiak irelatzen du janari guztia, ez? Oinarria izango da bezala. Bai, da simbolo bat, ez, azken finean. Eta lehenengo zati hartzen duzunean, eskerronez, bizitzari eskerrak emateko zerean, eta hori ondo dago ere, bai. Eskerrak ematen dugu, jatekoa dugulako, ez? Lehenengo zatia gorde egiten da mantelaren azpian, eta gau horretan egon bar da hor. Eta horregatik baditu balio magiko batzuk, hartzen ditu bestelako indarrak, eta hori erabiltzen zen, txakurra gaizotze zirenean arrabiarekin, emate zitzaien, eta kendu. Ogipusketa hori. Bai, edo itsasoan, Bermeon eta horrela bota egiten zen, apur bat sakarze bienean itsasoa, egun hauetan bezala, edo ibaiak zeudelako oso apur bat handituta ere jaizteko, beste remediorik etzegoenan hori bota egiten zen, ez? Magikoa zelako bakarrik egun horretan izanagatik, ez? Oso ohitura polita dira. Eta ez dugu horretan sinisten, baina egitea oso polita da. Nik uste dugu ohitura horiek egitea oso, atez ere umeak artean daudenean eta horrela. Azkenean esatez, bai, hau zeratik itasi, hori ez da gira, baina ohitura, gure bizita eta kultura da, azkenean, ez da? Ni egia dobe zurra izatea berdin dit, ez? Baina gauza polita dira egiteko. Dudi gabe. Bueno, hemen ikusi ez unola jetxioten aragila, eta indiot jetxioten aragila kiribildu, eta hemen prejitu puntu txiki bat emango jo, vuelta eta vuelta, gero bexamela jartzeko gainetikan, bale? Eta horrela, oitu, bi vuelta mate jo, eta horrela, eta eman eurra. Bueno, Felix, hemen txe, beitu, irugilara, itxaldu inde, porque gehiagia izan iten, eta ikusteko zuek nola itendian paso guztik, emango jo, bero pixkat, eta botako jo esne gaina, eta jungo geha gero gazta prestatzen, pusketa txikitan, bale? Hoxe garriko zeiten, bale, Felix? Eta ez deutan erabiliko, laurden batekin nahikoa. Eta hoi da ementala, eta hau da parmesanua. Laurdena bai? Bai, laurdena. Eta hori da, aldezu, pusketak hain, beitu gauza tingo dugu. Pusketak hain berren, gero, errexo birrintzeko, errexo hemen txein gozu. Eta beitu. Honen gainean, ez? Hoi de garrazoia. Eta hemen txeguan ningo dugu jau berriro dantzan hasi dala, ez negaina botako dugu bertara. Bale, earra. Bueno, eta gabon gauean, guk jaki berezia jan behar izate genitun,
Eta aberei ebai emate zitzaioen janari bereziak egun hortan, ez da? Bai, egun horretako janaria bazukan almen sakratu moduko bat, lehen komentatu dugun augiarekin, badela magikoa Vale. Eta hori animalekin ere partekatu egiten zen. Animalia bizi ziren pertsonekin batera, etxe berean eta horrela, ez da, behiekin eta batez ere, hori nire gurezoek egin izan dute, ez da inurrutiko kontua. Bai, behia gaizki balin bazion, etxeko ekonomia gaizki zion, ez da? Bai, harto zati bat ematea eta horrelako zera bat, haiekin partekatu egiten zen egun horretakoa. Eta ze emate zitzaioen berezien hau, badak ez gutxu gara bera ze emate zitzaioen? Hori hartoa, behiei eta hartoa, bai. Vale. Hartaburu bat eman. Eta gero pertsonetzat eta gaztainak. Gaztaina sekulako garrantza izan du. Orain guretzat turroia dena, mai guztietan nago behar duela bai edo masapanak, guretza zen gaztainak. Eta herri guztietan, inkesta sarraietan agertzen dira gaztainak. Vale. Hortaz kantu hori, ez, zautzen duzu, ez, ator, beti letzera. Gaztainak simela jatera. Hori aipatzen da, gaueko menuan gaztainak, eta zure herrian, esan bezala, bada, maia estali arteko gaztainak bintzen ziren. Eta horrekin hasten zen egun horretako menu berezia. Osa gaztainakin bete harki, eta geho barazki pixkat, eta gainuntzekuak. Bai. Eta hemen ja, zidala gure gurina dantzan, ja da ordua irina bota, irina pixka zukaldatu behar da, eta gero ez nia botatzen jungo geha pixkanaka. Gatza pixkate bai botako jo, bale? Bale, oso ondo, horrelaxe. Bueno, Felix, eta lehen hori bai, aipatu dugu, behiai da ondo zaitze zitzaiola, baina astua zen pixkat baztertuena baserrian, ez da? Bai, gehien erabiltzen zen eta praktikoan zen, baina gero tratuetan txarrena. Eta beti emate zitzaion azken aiateko txarrena eta azkeneko zerean. Hori herriko azalpenetan eta rola kontatzen dena bada oso libidinosoa dela, oso sexu zalea. Goratuta dagoenean gauza dela eraso egiteko eta denetarako, ez? Horregatik badarikazio apur bat ere badu. Vale. Jo, beti sexua gora, sexua bera, lehenoko historitan. Eta belengo jaiotzean eta horrela, hor ja mandoa ere tenazten da tartean, ez? Madarikatu da, jan egin ziolako Jesusen zerari, zehazkari jan ziolako lastoa. Gero Biblian ez da zera aipatzen, ez? Baina herritarren artean horrela azaldu da, zera hori. Ona. Zenbat historiolako azkazu, eh? Zure enziklopedia dakazuna buruan amaitu ezina da. Ez dakit ez da liburutegi batian badauden hainbeste gauza gordeta. Gauza polita dira eta ezin ditugu astu gainera, eh? Hori da, gure garaian onartu ezin dezakegun gauza bat. Daukagun hori, orain informatika dagoela eta dana dagoela, ezin dugu hori galdu. Bestela eskaragu izango. Hola, ez du jakingo nundikan gatozen, ez da? Bai. Eta bueno, badakit Felixuk hau guztia gustatzen zitzaizula gaztetatikan, eta badakit be zure lagunak, beste baten kontau diazula, beste zure lagunak parrandara jute zinalez dira, eta zuretzako zure liburutegia gorbea zala, ez da? Bai, hor pasatzen genituen asteburu guztiak, eta gu gozatu egin dugu hori gainera. Eske drogak ez dira erosi behar, drogak dira horrelako gozak, ez? Horrelako gorakadak eta emozio fuertak izateko tarla jakituria da. Gehien gantzatzen duen droga da gauzak ezagutzea eta jakitea. Eta herriak ezagutzea zeuk egiten duzun bezala. Horrek daukan adikzio ahalmena da izugarria. Eta hori da sustatu behar dena. Eske bestea da pringatuentzako zera bat, ez atera bide bat. Ez dakinantzako zein, hori dago, ez da? Bai, hori eskura du gainera, hori doakoa da. Ez du erosi behar. Doakoa da, eta gaina, esan desun bezala, zea berazgarria da. Eta gaina, pixkat jutezean nien ikasten gehiona ez jakin, ez da? Horregatik, hori da kirolean bezala. Lehenengo gunean txarto paratzen duzu, bigarrenean hobeto, eta hirugarrenean ezin duzu bizi kirolori egin gabe. Engantzatu zaudelako, egia da. Bai. Ona, bueno, hemen jarriko ikusiko zu, plastiko pixka jarriko joet. A ber, norbaitek ez baka plastiko ikan, baga tabla baten gainean koipe pixkat eman da, listo, baina baitu. Hemen berdia duna da, bexamela, eotia ez deuna fin-fina, zeratik bestela ez du helduko arkumian, potolantzea berdeu, baina masa bat ere ez du izan behar, Eta bain hemen bigoiarakin, ingoetena da, zua itxali, vale? Eta jarriko ditut, bexamelakin, behitu horrela jarriko jot, gainetikan botako jo bexamela, a ber nola harrapatzeun, eta ja, bexamelaz estalita da honian, goiara batekin lagunduta, hartu, eta hemen jarriko dugu, horrela, tapatuta, horrela, bat, aurrenengoa listo. Zer musuaz hor? Ondo, amaitzen. Goratzen naiz nola ingenune bai, gorbeanan zurekin,
Txingarretan, nola zan? Txiburruntxia, no? Bai. Hori kanpora martzo jaia zen, bai. Hori da berriaren hasierakoa. Vale. Eta hori ospatu egin behar dugu. Hain simplea dener gaina, hain merkea, eta hori batez be umeak dituzunean tartean, zu txiki bat pistea, eta gauza oso polita dira. Nola galduko dugu hori ba? Hori galtzea izango zen gure nortasuna galtzea, ezta? Bai, bekatu mortala, Ez aragizko bekatua, lehen komentatu duenet. Bekatu mortala, guantxe zan dezu egila. Niretzat ere badago beste ohitura bat, oso polita dana, eta oso gurea sana. Eta inkesta azarraietan ere beti aipatzen dena. Gure ohitura nagusia izan da, enborra handi bat ekartzea, basotik, etxe barrura. A ber, etxe barrura, enborra handi bat. Bai, handiena, topatzen zen handiena, idiekin bultzatuta eta dena. Eta hori galdu eta maitu egin zen, baserriak lehen beko partean izaten zuten zukaldea, Eta goiko partera igozenean, 18. mendean, tarralaia galdu izan enborra gora igo. Bai, etzegoen horretarako zerarik, baina... Eta zertzan enborroren eginkizuna, ozeitezun enborrori zergatik eramatezan? Oso polita da, zu naturaren menpe bizizara, Eta horrekin egiten duzuna, naturako honena zure etxera ekartzen duzu, oparotasuna ekartzeko, La bondaz eta hori guztia. Eta gero bide modernotik ere, etxeetan ipintzen dugun zuaitz hori, Gabonetako zuaitza, gauza bera da. Europa osoan egiten delako enborra handi hori ekartzea, eta gozo denda guztietan, pasteleria guztietan ere egiten dira Gabonetako tronko batzuk egiten dira, Hori da, gauza bera da. Oso gauza polita da gainera naturarekiko harreman hori, Oso bizia. Orain ja danak konsumitzen dugu, botatzen ditugu baso osoak, baina lehen bestelako zera zen. Eramatezan, zeo zergatik eramatezan, eta zeo zertako eramatezan, ez da? Bai, okiten zen hor erretzen, aste bete, horrela edo urte sarrera arte, eta gero errautz horiek ere soloetara botatzen ziren, eta horrela bazen la prosperidad eta hori guztia ekartzera, Gabonetan esaten duguna, urte berri hon eta... Baina adibidez, enborro hori, etxe bakoitzak hartzezun bere enborra edo... Eta nolako ondia izaten zen enborro hori? Alzenuena. Atetik saltzen zen ondiena. Nik entzun dut horren errelato bat, nola sartzen zuten atzerantza hori idiekin eta horrela, kateak ipineta eta horrela, eta unkitzen zaitu, oso polita. Oso ondo dokumentatzen da orain dela 1 urte eta galdu egin dugu ja. Inok ez dugu goratzen. Eta olentzeroren jatorria hori da, azken finean bada, bai. Olentzero enbor, daite hori egite zitzaion. Gure aldean, Gabon mukurre, esaten zitzaion. Gabon mukurre? Bai, mukurre da enbor handi bat, Oso polita. Hor, Katalunian bai hori egiten da enborran historia hori, za? Gauza bera. Nik goratzen naiz, nik Katalunian ikasi nun turroiak iten eta beti enbor bat bezala egiten gendun. Bai. Esaten dezula, eta nik enakin zergatik egiten gendun. Eta goten ziren gozokiak eta sartzen egunero horrela manta baten azpitik, eta Gabon gauean, ematen zikioten kolpe batzuk, eta orduan, zuaitzak askatzen zituen bere produktu guztiak oparien jatorria tarla, bai. Naturak ematen dizun oparotasun azkio finean. Zeo zer datorre bai hortikan goian puskatzen dan, eta gero... Segurenik, bai, gauza bera izango da, bai, oso polita. Eta etzaizu zer faltako, sorte ona zurekin egongo da zera horretatik aurrera, Zuk landu egin duzulako. Etzara goze zilko, nola baita esateko. Ze gauza, egia esan, zeo zer gatik dator, da emateu hemen daola, zeo zer norbaitek inventatu lako, edo diru egiteko, baina dana datoz kulturatik, azkenean, ez da? Bai. Ni bau katalaba badet, ja, purran nagusiagoa da, baina txikia zenean hori gauza guztiak egitea etxean, eta ondo janzten baduzu, eta basora joaten ginen, eta enbor txiki bat hartu, da hori dana, oso polita da. Eta umeek eskertzen dute, umeek nahi dutena hori da, magia nahi dutetzean. Magia, ez telebistaren aurrean ikusi Gabonetako pelikulak, ez. Zoion barduzu basora ekarri enbortzo bat arla, eta oso polita da eurekin hori egitea. Garrantzitsua, nik behitu guk guain dakaure bai, etxian dakau, duende txiki bat, eta ezin da ikutu. Osea, bera azaltzen da, egunero azaltzen da leku desberdin batian, topatu bihar deun nun da hon, baina utzi bihar dio lasai, zean bera juten da gero, bai olentzero, eta bai bizar zurina, esatea zen musibili gehan, zer nola ibili gehan, eta segunarek ze kontatzen dion, opari hobiak edo txarrago ekartzezkigu. Ze polita. Bai. Eta han ibiltze geha, manez, kaia, eta goizian ez natu, eta aber gaur nun da hon, eta topatzen deunean, hain da hon, venga. Eta, egunonak ematen dizkio, baina hor usten deula lasai. Ume batentzat hori da oparia, eta ez erosten dena, hori da benetako oparia, gozatzen dutena. Hala da. Bueno, ikusi zu hemen krematxua ja ze itxura hartu duen, hemen gazta botako deu, eta guain zu bat joan utziko deu, lasai, dana urtu dadila, bale? Hori ogi apur batekin ere, Gabonetako ogiare gozo gozen, hori bai magikoa. Bai, bueno, eta hemen ikusi ezu, nola indituten pixkat guztu, pixka gehiago gustuko ditut, eta guain ingoten alena esan deten bezala, bai, enurdai azpikoakin, eta bai, sorbatu dian perretxiko hauekin txikituta,
Eta baita hemen gilturruna eta dula bertatik andana pusketetan ingo deu, eta gero beteko deu perretxikoa plateraratzeko. Bueno, eta bitartian Legazpira jungo gea, bildotxa batzuk ikustea, Aitor Mantxolak azten ditunak. Guazen ikustea. Aupa Joseba, Aitor naiz eta Makatza baserrian gaude. Legazpin, Teiere arte auzoan. Normalean, ogia, madalenak eta gazta agintzan ibiltzen gera. Baina gaur, arkumeak erakutsiko dizkizuet. Artegian gaude eta gure ardilatxei jana ematen ari gea. Hau, etxean egindako belarra da eta gehien bat hau da jaten dutena. Eta gero ematen dieguna baita da pentsua eta alpapea. Hori da esne garaian ematen diegun jana. Hau dira gure txeko arkumeak, ardilatx muturbeltza ditugu hemen. Orain arkuma jaiotzeko garaian gaude eta bertan izaten dugun lanak, die erditzeak eta pixka bat kontrolatzea eta behar den kasutan laguntzea. Gero egunean 2 aldiz errapeak ustutzen ditugu, esnea arkumeak hartu eta esnea eraten erakusten diegu, errapeak bai ondo goteko eta errape minik eta horrelakorik ez izateko. Eta gero gehien bat, ardiak ondo gobernatzea, ondo jaten ematea, ondo egotea, zati ardik eta ondo baldin badaude, arkumeak ondo aztea asko zerresagoa da. Arkumek jaten duten gauza bakarra, euren amaren esnea da. Horrekin azten dira. Urte batean, hemen 250 arkuma inguru jaiotzen dira. Urten arabera izaten da, 180 bat gabonak arte eta besteak hortik aurrera. Orain neguan arkumea jaiotzen denean, iaia barruan bakarri daude eguraldearen gatik. Bueno, ni mundu honetan hain dela 5-6 urte hasi nintzen, ordu arte 14 urte pasan dituen industrian lanean, eta pixkat kasualidadez hasi nintzen. Hemen bertan baten bat behar zuten temporada baterako, eta nik probatzera baki nuen, eta azkenean hemen gelditu naiz. Bizimodua gogorra baino desberdina da. Badituzu egunero egin behar dituzun zer egin batzuk, baina garaila saiagoak ere baditugu. Zuk arkumea behin tamaina bat ere izan denen, kendu inbar dezu, bai ala bai. Orduan, guk arkumea saltzeko bidea daukeguna da, Larsabi elkartea da, 40 hartzaile inguru gauden elkarte bat, urtean 3.000 arkuma inguru komerzializatzen dira elkarte honetatik. Larsabi elkarteak ziurtatzen duena da, hartzen den arkumea latxa arkumea dela, eta soilik bere amaren esnearekin hazitakoa dela. Gero arkumoiek arategietara latxa arkumea markarekin iristen dira. Arategi txiki batzuetan eta gero BM-ko arategietan aurkitu daitezke. Nik uste ohiturak aldatzen doazela, arkumea lehen baino gutxiago saltzen dela eta ikusterik besterik ez dago gazteon artean arkumea egiten dakien jende gutxi dagoela. Bueno, zalantzarik gabe, Gabona dira arkumea gehien saltzen den garaia, bertan bazkari familiar asko izaten delako. Gure etxean arkumea bai, baina beste gauza asko ere jaten dira. Gu normalen arkumea labean eta bestatutan saltxaren egiten dugu. Bueno, Joseba, ikusituzu gure arkumeak. Laizter gazta egiten hasiko gara. Eskua botatzera gobidatzen zaitugu eta ondo pasa Gabona. Hau, Aitor, earkia izeate, gudanontzako jakiak prestatzen, eta ze garrantzitsua nolako jendia, Bai. Olako gabe zeingo genuen. Horrek apaintzen du paisajea gainera, ez? Paisajea, maila, osasuna eta dana. Biziposa ematen digu. Ni uste horti datorrela gure, bizitza horti dator. Hori da berdugun txertoa. Hori da berdugun txertoa, mantxe esan degegila. Horrela jarraitu Aitor, eta gu gurian jarraituko dugu. Mila esker. Bueno, ikusizu, hemen perretxiku bota ditut, beste aldetik inditut, eta guain alde hotatik, eta ikusizu, nola utzure txiki bat laga dion, Bale, hauek hemen txutziko ditugu, betetzeko. Eta hori da, Felixai da guain pare bat arrautza irabiatuko ditu, gero pasatzeko gure arkumiak, irina arrautza, eta hoixetutik, eta prejitzera. Eta ni bani joa guain, perretxikoa jarriko ditu martxan, eta baitare urdai azpikoa jarriko ditu martxan. Bueno, eta konta iguzu, Felix, gio bada hori bai, umek juten diana, Gabonetako kanta kantatzen,
prestatzen duela bakoitzak bere jaunartzia eta etxez etxe, eta hori guzautzen asko itneu, ez dakit beste Euskal Herri guzti. Euskal kulturan oso tradizionala da. Eta Euskal Herrin edo... Leku gehiagotan, ez da gure propia. Bai. Gure propiorik ez dago, baina Euskal Herrian oso errotuta dago, ez? Hori da elkartasuna, adibidez, ez? Guztion artean partekatzea eta familia aberatzenen artean eta porrenen artean nolabaiteko oreka bat ere bilatzea, ez? Eta umeak jai guztietan, berezi guztietan, beti aurreko gunea jate dira bastantak eda, bezperan eta arlakoetan ere bai, jate dira eskean jate dira kantatzen horrelako grazia batekin, eta gero batzen zuten horrekin, egiten zuten berien datzo bat. Vale. Egiten zen, ezin ziteken etxera eraman, hori egiten zen, eta hor Kalean jan behar da orduan. Bai, sozializatzeko modu bat ere bai, gero banatzen ziren ondasunak, eta gero horri lotua ere badago aginalduena ere bai. Aginalduna, gabonetako aginaldua. Baduzu urte osoan ere ikusten duzu pertsona bat eta zure ganadak postaria edo horrelako zebait, ez? Horrematen diozu eskerrenez oparitzu moduko bat, ez? Ez da propina bat, bada beste gauza bat, gabonetan reseteo moduko bat egiten dugu eta zuk elkartasun hori adierazten nahi diozu, ez? Ez zaizu faltako nik hau ematen dizudalako. Ona. Gurean agilando esaten da gehien bate, agila bat zegoelako txamponan. Horretatik dator gaina txampon batetik, ez dakiz txampon zen, baina txampon zarra. Agilando eta aginaldo, biak daude onartuta, Gauza, zerbait dela astu zaizuri galdetzia, zerbait nahi ezuna kontatu, zerbait interesgarria, gabonen arira. Gabonen arira, bueno, penitentzia tarte bat izela, horretara iritzi arte. Hori da gehien bat, bueno, galdu duguna eta buruan euki behar duguna. Ez dugu egin behar, zeni penitentziarik ez du nahi. Ondo bizi behar dugu, baina ez astu, edo gogoan izan. Dudi gabe. Bueno, egia, esan, batzuk badaude, ez da, gabonen aurkako dianak, eta ez dakize, eta bestia, baina egia esan, azkenean festan hartu behar da, bai, konsumismo asko dago, baitare. Baina, bueno, ez dakit ze iruditzen zaizun hori guztia zuri. Bueno, kontsumismoa norberak egiten dauen, Ni ere banintzen zeraren aurkako, Eta kontsumismoa zeu jaten baldin bazara dena da egunero duzu kontsumismoa, kalean. Claro. Eta gero gizarremanetan, tenore hori zu kalera ateratzen zela eta behar duzula beste aldarte bat, atsegina gozade. Faltzukeria esango da, eta nahi duzuna, Baina pena urte osoan ez gaudela horrela. Beti bezarkatzeko prez, eskerrak emateko prez, zera honean, guztio... Ja, hori askotan ebai, no? Igual hogeita maika gaubian atea, eta mundu guztia musu emate izu, eta ez dizu kaso egiten beste egun baten. Bani naiz, urtearen beste zati horren kontrakoa naiz, Egiten diau, iruro eta lau egun gaizki eta bat ondo. Ni serio gaden egun horren kontrakoa naiz. Ondo. Egia zan. Bueno, hemen ikusi zu, bota perretxiko pixkat, guantxe hemen giltzurruna, bere ikutu emango diona, eta giltzurruna pixkak sukaldatzean ian, gero urdai azpikoa botako jo, bale? Eta guain bani joa, bueno, ikusiko dugu gure krematxua zemuz di joan, hau zuk indezu, Felix, ez dakik gustatu zaizunen ez, baina zu bakarrik indezu errezetago, ikusi zu, birrindu deu, da ni ustez honek ez dula birringailu ikan bihar. Hola, ja, xetuta sartu diou, eta eharra aida gelditzen. Utziko dugu txuba-xuan, vale, agonea, oso ondo, haure martxan dakau, eta guaini bihar deuna da, gure arkumia prejitzen hasi, orduan. Pasatu bihar dugu, hemen, irina, arrautza, eta hogi xetua. Gatza pixka bota diozu? Bai. Kain, ezin hobe. Utzi hor nabazu, bai, hola lagunduko ditu, ateratzen hemen dikan. Vale. Eta hemen txedazka honez, nik uste ostuko ziala, aher nola dauden. Beti, esaten dizuet, behitu, plastiko gainen jarrikta, asko zerrexago ateatzea. Uste zu, Felix, plastiko gainean, tak. Esan dizuet, plastiko ez bakazu, olio pixka jarri, eta ere bai, ondo ostutzean ian, gero oso ondo ateatzea, Hau da, bokaitu bat, Buah! Eharra, gaina garbituta, arkumia, txukun. Arkumian historia, noiztik handa, egia zan. Leno adidez arkumia zan gehiago aste santutako, ez da? Bai, udaberriko produktu da. Udaberriko produktu da. Zu kontuan izan behar duzu, lehenago elkartze zirela bardiak eta ariak eta San Migueletik aurrera izaten zen. Orduan, beti izaten ziren San Jose egunerako, martxorako tarla. Orain egin dutena, bada granjetan daude, eta luzatu egin da periodori, ez? Luzatu egin da, eta arkumea ditugu denbora luzeagoan, gazta ere bai, erneare, zera, merkatuan ere egon barzarelako, ez? Claro. Ez garai batean dana produzitu eta gero galdu. Orain luzatu egin da hori, prozesua. Eta ze irutzi zaizu prozesu, bueno, zenean moldatu inbiar da bizitzara, eta eskaereta, eta... Bai. Mendeetan egon gara horrela, bitu. Horrelako erritmo batekin, eta orain luzatu dugu, egoera berrirako kitu garelako. Demanda dago zera guztietan.
Eta gero eta gutxiago jaten dira gaina arkumeak eta horrelako gauzak, Horretan ere alegindu barkara, Gure produktuak, ez urritiko gauzak erosi, eta ez dakit, susiak eta horrelako gauzak ondo importatu da gatia, baina hobeto da gure gauzak ondo zaindu, eta ontsa esan dezu egila. Bueno, hemen imango jotena, ja honei, txitxa erra emango jo, zeatik arkume barrukua iaia prejitu deu leno pixkat, ikutu bat emateko batzu jakin. Bexamela listo da, eta hemen bakarrik dugu prejitu, azala ondo gorritu, eta primeran gelditukoa. Eta hemen, betu ja, perrez txikua eman dio vuelta, bota dugu giltzurruna, eta Feliz lagunduko diazu honekin, gatzik ez dio botako, nola bota dion ja nahiko urdai azpiko. Hau txikitu ingo dut, ez? Ez, hori ingo dugu esuna da guain, bete, hoi da, hartu goiara txiki bat, eta bete ingoitugu, bale? Bale. Eta hemen txendik ingoitena da, ja, gure hauek prejitzen jarri goitut. Horrelaxe. Bueno, eta zuen etxian, gabon gabian, ze afalduko zuen, mantentzen dezue oiturak desente. Baigaz, jende gutxi betetzeko aukera zegoela tarla, gurasekin egon nintzen, eta neskarekin, eta tamaina formatu txikiko gabonak egin dituen lehenbiziz bizitzan, ez? Eta, bueno, aprobetxatuko dugu, badukate beko zu bat, ez? Enborra handi bat sartuko dugu, eta jango dugu asa olioarekin, horrela, medu tradizionala, eta esan aldizut, izan direla nire bizitzeko zera honenak. Gabon honenak. Etxaude horren bete, eta gero kantatzen egon ginen, oso giro gozoan egon ginen, ez? Zegona. Mate zuen galdutako zerbaitari nintzela berreskuratzen. Aldakenakin egon, eta gutxi balin bageare bai, posik ibili, goxatu, zaudenakin, eta momentuak... Nik usten dut, momentuak dana, daona goxatu behar dian. Nik esaten duten askotan, bueno, lagun, eta ez da nahi deuna, daona. Eta daonakin goxatu behar da, ez da? Bai. Eta hori ematen gaina, gabona direla gehiagikariaren zera bat, ez? Gehiagikari egin behar direla, eta kontrakoa ere berreskuratzen duzunean, eskertzen da, espentsa. Bai, batzutan lasaitasunak ondo tortzen dira, ez da? Beitu ze itxura dakaen gaurrin deunak, Felix? Animatuko altzea etxene olako egiten. Ez da ideia txarra, Ez da idea txarra, ez da? Zatuko nahi, igual. Gaztan egin gozu, ez da? Hoi errezin deu, Bai. Errezada egiteko eta polita gainera, Eta hori, adibidez... Luzimendu apur batekin, honetan gaina, beti, aperkalako plater bat landua ateratzen baduzu, beti geratzen zara. Emateu... Gehiago maite dezula etxian dagoen jendia, Zaila hau dagoenetik gaina oso exigenta da jendea, ikusten dute ja sukaldaritza zer den, eta etxetan ere exigentea dira. Edo zen gauza zin daiteke ipini. Eta ja mendikan junbazea esango, Felix, hau hori badakizu iten, ez esan ez dakizula iten, Hane onzea eta. Beitu ze itxura dakaen, ama. Bueno, hiru hauek ateako ditut, eta beste hirurak hementxe jarriko ditu ja martxan. Bani joa, venga. Hau, hemen uixetu batako dio. Beitu, Felix, ingo deuna da, plateraratzeko, beitu, hemen da eska platertzu bat, eta nabazu, beitu, jarri, hementxe perretxiko bat, nahiko, eta perretxiko horrei, botako diozu, krema hori. Bai, krematxua hola gainetik rast. Asko edo, gutxi edo. Bildur, zuna idezuna, bildurri gabe. Eta hemen, prejitze eta dauden gauzak, beti izaten deu, papel pixkaten jarriko deula. Zago etxura, Bota pixka gehiola eroide zala, rast. Hola, geho, ogila pasatzeko. Gehiagikeria, gabonetako gehiagikeria. Oida. Hemen txekarriko deu. Gure platera, gaur egun bidian dao, eta guantxe bukatuko ditugu dana txukundu, jaten hasiko gea. Probatzeko. Gu hemen txekarraituko deu errezetak iten egunero, mi esker Felix gure gana etortzegatik mi esker benetan, ore bada zuri beti entzutia, eta San Tomas eguna goxatu, eta betiko martxan, ondo pasa, baina ez pasa, Txintxo ibili. Jo laguna.